baten atarian, aldaketa handi hauek egoera zain honetan implementatzea ez dela egokiena, eta ez dela lehentasun bat. Lehentasuna krisi egoera hauetan, krisi honek eragintuen kalte sozialei aurre egitea da, eta horrelako eraldaketa batzuk beste testu inguru bat bide daue bere implementaziorako. Gure ustetan, osasun krisialdi hau, eta jada, hasi gare bizitzen, krisi sozial honen eraginen aurre egitea da lehentasun, eta etzegu proposena iruditzen, tamaina honetako gastu berririk eta balia bideratze hau, momentu honetan bideratzea. Taberna gixak, merkatari txikixak, gero eta erte prekariagoak dituzten langileak, egoera honetan pobrezia mailan sakontzen ari den jendea, eta jarraitzen ezake zerrenda luzeago baten, hauek izan beharko litzateke udalaren lehentasun, osasun krisia eta krisi soziala pairatzeko aldiren baliabide guztiak horretan enfokatu beharko litzatezke, eta hori bera, testu inguru honetan herritarren gehiengoa gurustetan eskatzen dabena hori da, eta hori da euren behar handixena. Honetaz gain, udal gobernuak tau sistema berrien implementazioa eta kudeaketa externalizatzea proposatzen dau, hau da, enpresa pribatuei islentzea egin behar hauek, eta gure ustetan honek, udal baliabide eta diru publikoaren privatizazio maila areagotzea suposatuko du, eta guk beti esan gau, gure taldeak beti esan dau, eredu honen aurka gazela, eta gure eredua beti izango dela kudeaketa publikoa. Eta pizkat, azken arrazoi bat, eta azkat besta zentzugabekoa iruditzen, azpimarratu nahi dugu, arrasateko mugikortasuna abordatzerako orduan, gure ustetan zentzugabekeria bat dela, laubide eta biteritako perspektibarik ez izatea. Osea, privatizatutako bi aparkamentu erraldoi dauzkogu zor, erabiltzen ez dienak, eta enpresa pribatuak behin eta berriz alboratzen dituztenak errentagarritasun faltagatik. Aparkamentu hauen etorkizun publikoa kontuta hartzen ez dauen eredu bat, bai izan tao edo beste edozein eredu, ez duzku gure ustetan porrotera kondenatuta dago. Uste gu nahiko arrazoi diela gure botoa kontrakoa izateko. Bukatu bat interbentzioa. Beste interbentziorik? Bai, Maider? Bai, atzalde hon danoi, baitza, eta ontsa ikusten dabitzenak, ze ontsa sartu da YouTubeen. Guk gure bozka eta kontrakoa izango da baita ere. Apur bat Igorrek esan dauen arixa jarraituz, printzipioz, jakinaren gainean zauze gutau sistemaren aldekoa garela, ados gauz aparkalekuak eta kotxearen presentzia bigarren maila batera pasatzeko, uste dugulako oinezkoak eta bizikletak eukibideu biela preferentzia eta lehentasuna herrian, bai? Baina, uste dugu bai ez dela egin plan integral baten barruan, uste dugu partxeo bat dela eta sistema hau bere horretan, ez dagoelako helburu horrokorrik eta uste dugulako perspektiba falta eta ambizio falta handia dagoela eta aplikatu nahi dan eta sistema honetan, ez? Guk modu integralago batean egingo genuke, ez? Beste gauza batzuk kontutan hartuta eta ez bakarrik aparkalekua eta hor zenbat ordaindu behar dan edo ez ikusten dugu bizio eta ambizio falta handia egondala zuen proiektuan, bai? Baina batez ere bat gatoz Igorrekin eta guretzat marra gorri bat da subkontratazioaren gaia. Hau da, ez dakit herritarrak baldin badaki, guk enpresa horri ordaintzen diogula 5.300 euro, eta enpresa horrek langileari ordaintzen dotzala nominan 1.200 euro. Neto. Orduan, uste dugu udalak ezin duela onartu langile bat eukitzia 8 ordutara egunero 1.200 eurotan lan hori burutzen. Eta horregatik horri gure marra gorri bat da. Igorrek esan dauen bezala krisi egoera latz baten gauz, eta baten batek bermatu behar baldin badau bizikalitatea eta lan baldintza duinak hori arrasateko udala da. Aparte, ez dakit zinegotziek baldin badakixen eta hirigintzako zinegotziak badakixen, momentu honetan daukogun langileak itzen dauela lan goizez,
Gero deskantzua dauko eguardixan eta atzaldez. Pertsona honek ez dauka bazkaltzeko lekurik, ze kanpotarra danez, ezin da bere herrira fan eta ezin da bueltatu bazkaltzeko denborarik ez dozalako emuten, eta Arizmendi ikastolan eskatu behar da izen dau lekutxo bat, eta bertan bazkaltzen dau. Orduan, hori oso marra gorria da, eta uste dugu, onartu ezinezkoa dela. Subkontratatzea, zerbitzu hau subkontratatzearen kontrakua gara, eta uste dugu lanpostu hori publizitatu egin beharko litzakela, eta udal plantillan sartu. Eta noski, baldintza txar horiek eraldatu eta baldintza duin bat egin behar duen langile horrek. Ze uste dugu lotzagarrisa eta iraingarria dela enpresari 1.300 euro pagatzia hilero eta langileak 1.200 euro jasotzia gordinak ez zela bestia netuak. Eta horregaitxik kontra botako dugu. Bai, Anuska? Bueno, lehenik eta behin, bai Urizar jauna eta Morros Andrea, harritzen hau, zuen komentarioak, zuen adierazpenak. Lehenik eta behin, berriz ere askotan esaten dudan bezala. Gaur, orain, gauden puntuataz hitz egiten da, ordenantzataz. Ordenantza dela, proiektu hori horren arautzea. Eta zuek hemen egin dezuten zuen adierazpenak izan dira pixkat uste dut sistemaren edo tao sistemaren inguruan. Dana dela, zuek gaiatara dezuten, nik ere pixkat historiko pixkat egingo dut. Bai Maider eta bai Igorreri, zuek esan dezuten sortuko dan tao sistema horretan, esango dizuet gaur egun dagoena EH Bilduk esleitutakoa gaur egun baita era pribatuan dela. Eta gaurko proiektu berri horretan, etorkizuneko proiektu berri horretan, ikusten da langile horrek bulego bat izango dula eta izango dula lan egiteko era egoki bat. Gaur egun dagoena EH Bilduk esleitutakoa proiektu bada. Hori lehenengoko gauza. Bigarrena, Urizar jauna, zuk esaten duzu alde batetan, biok ikusten dezute eta sistema bat mugikortasun planetik eratorritako proiektu badala, non danok egon garen betik horrekin adoz. Eta Urizar jauna, zuk esaten duzula, gaur egun ez dala momentua horrelako sistema bat martxan jartzeko. Baita, suposatzen dut, irigintza proiektuan binda berriz esan dela, baina irigintza proiektuaten zandan bezala, 2025ko bigarren 6 hilabetean jarriko litzake martxan. Hau da, ez da gaur egun orain bertan jarriko den proiektu bat martxan. Egia da gaur egun daudela lehentasun asko, baina tao sistema ere baita izan da mugikortasun planetik eratorritako lehentasun garrantzitsu bat. Eta hori jarriko da martxan bigarren semestrean, 2021ko bigarren semestrean. Eta orain guazen pixkat, historia pixkat egitera. Esaten dezutenean hau ez dala ambiziosua, ez dala egin, era integralean, benetan guztiz harritzen hau zuen komentarioak. Ze, egindan proiektu hau, danok dakigu, egindan proiektu hau jarri zan martxan 2019ko urribukaeran ja jarri zan martxa eta urte oso batetan hemen eginda lan, kriston lana, bai udaletxe honen barruan, eginda prozesu partartzaile garrantzitsu bat, eginda urtarrilean egin zen lehenengo tao sistemaren proiektua herritarrei aurkeztu zitzaien era gardentasunean, hau da, webgune bidez, eskuorriak etxeetara bidaliaz, egin ziren hitzaldi ezberdinak. Guzti horretatik, 488 ekarpen izan zuen tao sistema hasierako proiektu horrek. Gero, izan genuen Astiker enpresa kontratatua, prozesu parte hartzaile bat, hau da, arrasateko herritarrek ere parte har zezaten. Eta 25 pertsonaz osatutako, hautatutako lantalde batek lanean egon zan, 5 bat astetan, bilera ezberdinak eginez, 488 ekarpen horiek bloke ezberdinetan landuaz. Eta hor berriz errepikatuko dizuet. Landu dira tarifak, landu dira zonalden ezaugarriak eta aparkatzeko iraupena, landu da egoiliarrak txartela eskuratzeko baldintzak,
Landu da TAO proiektuari zona gehitzea, landu da komertzioi eta landaremutako lotutako eskaerak. Ambizio falta, benetan, horrek harritzen hau. Landu da TAO zona batzuetan zona aldaketak egitari buruzko gaiak. Landu da eguneko egoiliar txartela kategoria sortzea. Landu da mugikortasun eredu berrira egokitzeko zerbitzuak eta eskaerak. Hau da, guzti hori landu da. Eta gainera, hausaz, hautatutako jende guzti horrekin egindan lanketa horrekin, egindana da gero, berriz, hasierako TAO sistema proiektu hori egokitu eginda. Eta hori berriz ere, bueltatu da gizarteari eta gizarteari arrasatearrei eta eginda bilera ezberdinak. Eta gero egindana da, lanketa bat etxe barruan egindana da, azkenean geratu den proposamena hori egindana da, arautu eta hori da gaurko ordenantza. Eta besteak beste. Eginda, behin baino gehiagotan irigintza batzordera eraman da proiektu egokitzapen hori. Eta hor ere, kontutan hartu dira, EH Bilduko egindako proposamenak. 3 proposamen. Eta baita ekarri ditut, 3 proposamen. Ziur nauz ezagutuko dezutela, baina berriz ere irakurriko dizkizuet. Alkatearen eskumena TAO aplikatzen den eremuan 100% handitu edo txikitzea zegoen proiektuan. Eta EH Bilduk eskatu zuen eremuaren 5% murriztea. Eta udal gobernu honek esan zion baietz. Bigarren proposamena, bigarren eskaera EH Bilduren aldetik. Kotxea denbora luzean kalean aparkututa utzita gero, jarri algo zaizkion isun kopuru maximo bat zegoen, 6. Eta EH Bilduk eskatzen zuen 4 jaistea. Eta berriz ere, onartu zen. Eta beste bat tarifen ingurukoa. Zeren eta esaten dizuet baita usasko lantalde horrek esaten zuela tarifa kalik eta gehien jaistea izango litzakela proposena. Baina EH Bilduk esaten zuen proposamenetan, bigarren ibilgailuaren kasuan, kotxen o ibilgailuen ibilgailu gehiegi egoteko hori saiesteko mesedez tarifa ez jaistea. Eta hori ere onartu zen. Eta guzti hau pasau da, irigintza batzordetik, ez baina ez birritan. Orduan Urizar jauna, zuri izaten dizut orain, inoiz, baina inoiz, ez dezu inongo proposamenik egin. Inoiz. Eta, Morres Andrea, zuek egindako proposamen guztiak proiektu honek izan du. Proiektu honek izan du udal gobernu honen lidergoa eta arrasateko herritarren parte hartze gardena. Gertatzen dana, oposizioko jaun Andreok, gertatzen dana da, etzaretela gai udal gobernu honek eraman dituen proiektuen aurrean etzarete gai inoiz baiezko bat emateko, aldeko botu bat emateko. Egiten dezuten oposizioa, betik benda berriz esan dizuet, da oztopatzailea, izan da proiektu bat non parte hartu dezuten, EH Bilduren proposamenak onartu diran, herritarrak parte hartu duten. Eta gaur deguna, dakarkigula proiektu garrantzitsu bat herriarentzako, ordenantza batetan, oinarrituta gaurko bozketan, eta etzarete gai baiezko emateko, guztiz harrigarria da, benetan. Mila esker eta ez daukat ezer gehiago esateko. Beste interbentziorik, Igor? Bai, orden bat eramatearren, Anuska Andereak pasatu dituen argudioen aurrean, bukaeratik hasiko naiz, oztopatzailea, ez oztopatzailea, Anuska argi eta garbi, nire taldearen proiektua eta EAJ eta PSOEren proiektu politikoak ez daukate zerikusirik, kontrajarriak dira, behin eta berriz adierazten dugu, eta ez bakarrik proposamen honetan, hainbat proposamenetan, orduan arronago, nire proposamen politikoa zurean kontrakoa izatea beretan. Eta gero, beste gauza bat esaten duzutena, esaten duzute lan handia egin duzuela eta lehenengo desberdindu beharko nuke, teknikariek eta kontratatu duzuen enpresak egin duen lana, nik ez dituzke hainbat medaia jarriko zuek egiten duzuen lanean, benetan. Proposamenaren harira. Esan duzu, gaur eratu zuen, orain arte eratu zuen, proposamena ez dela 2021 bigarren zatira arte implementatuko. Gaur egunek daukagun
aurreikuspenak 2021 batean ze egoera aurkituko garen oso desberdina izan daiteke. Osea, ez dakigu ze egoera sozialetan egongo den Arrasateko herria hemendik urte batera. Bueno, urte batera gutxiago, hilabete batzuetara. Eta ados egonko zarete, zentzuzkoa dela, zalantzak ukitzea, gaur egun bizi dugun egoera ekonomiko eta sozialarekin, ze estenatoki aurkituko garen hemendik 7-8 hilabetetara. Horregatik, gaurko ideiarekin, hemendik urte erdirako proiektu bat aurreikustea, niri behintzat, ez zait iruditzen bat ere segurua. Eta horregatik eskatzen dugu, esaten dugu, hau ez dela momentu egokiena horrelako proiektu bat aurrera eramateko. Baina pixkat, eta hau ere argudiatu duzu, segatik ez dugun iritzi hau lehenago atera, ez da egia. Adierazi dituzten proposamenak eta adierazi dituzten dudan posizioa, nuzka, ezagunak dira, ez da egun bateko gauza bat. Esan duguna, privatizazioaren aurka gaudela, beste eredu publiko bat defendatzen dugula, edo laubide eta biteriko kontua, hau ez da gauza berri bat, behin eta berriz pasatu ditugun argudioak dira, ez zait ondo iruditzen eta proposa iruditzen, zuk oztopatzen zarete, egin duzun argudiak eta egitea, ezagutzen dituzu gure posizionamendu politikoak, orain hemen publikoan harridura helaraztea, niri itzait aproposena iruditzen, eta berriro berrezten dut, horrelako aldaketa bat, horrelako inbertsio bat, momentu honetan ez da lehentasuna, eta gainera, eragin dezaken aldaketak ez dut uste Arrasateko herritarrentzat mesedegarrienak direnik etorkizun motza ikusita, eta bukatzen dut. Bai, Maider? Bai, nik ez dakit, ez da ulertzen ondo zer esaten duten. Guk ez gau esan tao sistemaren kontra zenik. Guk esan gau marragorri bat dauela. Eta marragorri hori dala subkontratazioa. Eta gero ambizio falta gondala eta integridadia proiektuaren aldetik. Baina historikoan sartu zaren momentuan, gogora hasten dotzut, tao sistemaren froga pilotua guk egin genuela, noski egin genuela, zeti guta do sistemaren aldekoak gara, bai? Eta hori izan zen, ondo gogoratuko zariezuek, Arima Zubin, 2011ko apirilean, bai? Gogora hasten dotzuet, osuek aurka bota zenutela, sutxu gogor gure kontra ibili zinetela sistema horren kontra, eta ez bakarrik udalian, eta ez plenuetan, baizik eta kalian bebai organizatu zinetela, zuek EAJ-koak sistema horren kontra joateko, gogora hasten dotzuet. Bai, bota, hemerotekatik, hori alde batetik. Eta guk, froga pilotu hori egin genuenean oso argi geneukan, lanpostu hori publifikatu egingo genuela beste batzuk bezala. Zuek ez dozuen nahin 6 urtetan. Eta hori izen da marragorria. Eta gero, Anuska, zure jarreria da apur bat infantila. Hau da nire proiektua. Aldezaz, ez, oztopatzaile bat zara. Hau da nire proiektua. Gustatzen jatzu? Ez, konfrontazioa nahi dozu. Osa, Igorrek esan dauen bezala? Ez, zaitik, zuek daukotzuen postura politikoa eta guk daukaguna ez da berdina. Eta esate jatzu nien ez, uste dozu oztopatzen ari garela, baina zure hitzetan oso argi agertu da gu ez gatozela oztopatzera. Eta zuk eman dozu adibideak. Gu hemen ekarpenak egitera gatoz, ekarpenak egiten ditugunak itxuraz zuek onartzen dituzue, onak pentseta jatzuelako diela, orduan nun dago oztopatzeko naia. Nun dago oztopatzeko borondatia eta nun dago hor zuk adierazten dazun konfrontazio eta krispazio horiek, guna lanera etortzen gare. Eta guk lan eitzen dugu. Eta proposamenak ekartzen ditugu, zuek batzuk onartu eitzen dituzuenak. Baina hortik eta zuen proiektu politikoa eta zuek egiteko moduak babestera alde bat dau. Eta hori da zuk ez tozuna kanalizetan politikan. Osa, zuen proiektuarekin bat ez gatozela, ez da nahi esan, lanik ez gauela itxen eta oztopatzera gatozela. Danok zauze gure batzordietan alkatia ezik, eta badakitzue gure lana egitera gatozela, ez oztopatzera eta zuk konfrontazio horretara. Ja, apur bat, mingarrixa da. Gainera, gero zoia ez da, EH Bilduri hau onartu zaio, EH Bilduri hau onartu zaio. Noski, gu lanera etortzen garelako eta zuek ados hasielako. Zuek igual fijau bezineten horretan. Gu bai,
adostasuna dago, sartzen data hon, baina hortik eta zuen proiektu politikoaren alde egitea, dago aldia eta handixan gainera. Eskerrik asko. Kepa? Bueno, atzalde ondan hoi. Nik aspaldi eskatu dutitza, baina, ontsetoko jat, eta Maider pizkatxo bat aurreratu jat. Anuska, gauzatxo bat esan bihotzut. Konfrontazioa ez gustatzeko, hainbestetan esaten diguzuna, erraz sartzen zare EH Bilduk hau indela ez dakizen bat urtein zauen. Begira, ni esan nintzen tao esartzearen edo froga horren zinegotzi arduraduna, eta zure aldamenian dauzen zinegotziak akordauko dira. Martxan jarri izan froga hori, ez dauko zerrikusirik, baina zerrikusirik, ez goitik, ez beitik, eta ez eskerritik, eta ez eskubitik, gaur egun jartzen dan, o martxan jarri nahi dozuen gaur eguneko sistema honei. Bestalde batetik esaten duzu, landu indiala, ez dakizen bat eskaera, eta 400 piku, eta blokeka, eta hori dana. Eta landare muena komentatu duzu, kasualidadia. Landa eremuetan bizidian herriko biztanleak sutsuki eskatzen zuten, mesedez, euren auzuetara egoilar txartel batzuk ailegau ahal izatera edo planteamentu bat egin ahal izatea. Ez dakit, imaginatzen dut, jakingo duzula, bestela hor dau ibon eta berak esango dutzu. Herri honetan, landa eremu askotan ez dau zerbitzu publikorik, ez dau garraio zerbitzu publikorik. Orduen, derrigor, kotxea erabili behar dute herrira bajatzeko, edo eskolara joateko, edo lanera joateko. Eta eskatzen zuten azan, tokatzen zitzaien, edo gertuen tokatzen zitzaien eremu horretan egoilar txartel bat eukitzia, eta gero, beste herriko garraio publiko sisteman sartuko ziren autobusean o patinetean edo oinez, baina behintzat kalera gertura bailizatia, eta hori ez tozue onartu. Eta begira zenbat jende bizidan landa eremuetan, hoien artean zuen zinegotzi bat. Hori beste alde batetik. Eta onartu dituzuen, ez diguzuen, porque guri ez diguzue zerrez onartu dituzue guk planteatutako gauza batzuk. Lehenengoa esan duzu izun masiboena, ez? 6 izun jarraien jarri litezkela, aparkamendu bakarrarekin. Eta guk 4 eskatu dugu gutxiago ez eskatzearren. Ze gutxiago eskatu genitzake, eta ez ditugu eskatu, baina eskatu zitekeen. Ez zaizue gehiagizkoa iruditzen kotxe bat aparkatuta egonda 6 aldi jarraietan izuna jarri ahal izatea? Zuek argi daukozue hori legezkoa dan ala ez? Kotxe bat leku batetan gaizki aparkatuta baldin badago, zuen grua sistema erabili beharko dezue kotxea hortik erretiratzeko, eta ez 6 izun jarraien jarri. Lekua libratu inbeharko dezue, eta gero leku hori libre utzi, beste kotxe batek erabili dezan. Ez hartu eta 6 izun jarraien jarri dirua kobratzeko izunetan. Ze zentzu dauko 6 izun jarraietan jartzia. Hori alde batetik, tarifak, guk martxan jarri genituen tarifa horiek, tarifa tao biguña deitzen zan. Eta tarifak zianak. Eta zuen tarifak irukoiztu egiten dute garai harretako tarifak, ez dakit kontura ozean. Horretaz kontura ozare, begira duzu, hemeroteka begiratu duzu ikusteko zenolako tao sistema ezarri zan froga horretan, eta zenolako tao sistema jarri nahi duzuen sistema hau ezartzerako orduan. Eta hirugarrena, bigarren ibilgailuaren penalizazioaren ez geiste hori. Noski baietz, gu nahi duguna da kotxiak erdigunitik entzia. Erdiguneko jendiak, edo tao sistemaren barruan dauken jendiak bigarren kotxea bere garajean sartzia. Ikusi baldin baduzu, azterketa zenbat garaje, lurrazpiko garaje dauden herri honetan, ikusiko duzu, ia, hainbeste garaje plaza daude, kotxearekin alderatuta. Bai ala ez? Edo ez tozu begiratu azterketa hori.
Ez dakit, botatzeagatik zenbaki bat izan daik, 900 garaje baldin badaz, 900 kotxe daz, asko zer gehiago die, aboleo botatzen ari naz. Baina hor da Ibon, eta berak esango dizu, imaginatzot, berak aztertu ingo zauela gaia. Orduan, horregatik eskatzen dugu, bigarren kotxearen penalizazioa, egoilar txartela ez geiztea, noski, kotxe gehiago ez egoteko kalean, aparkatuta, eta garajetan egoteko. Ez dakit konturatzen zean, desberdintasun nahiko nabarmenak jarri dizkizute mai gainean. Orduan, hemerotekatik botatzen dozunean Anuska, ez bota bakarrik interesatzen jatzuna, bota dana. Bale? Eskerrik asko, bukatu da interbentzioa. Beste interbentziorik? Anuska? Bai, soilik bukatzeko esatea, prozesu hau urte oso baten lanketa baten emaitza izan dela, herritarren parte hartzaileekin, kepazuk hitz egin dezun zuek piloto proiektu hori jaso zenutena nonzuk esan dezu zen seinala horren arduradun, baita gogoraztea hori inungo herritarren parte hartze prozesu bagabe egin zala, eta soilik esan, eskerrak eman parte hartu duten arrasate guztiei, eta ez nazartukoren gai baekotzean horretarako botzaba daukazute, eta horri hitz egin dezakezute gai guztien inguruan, eta Igor, zuri bai komentatzea berriz esan dudan bezala, gaur bozkatzera gatozen gaia dela ordenantza bera, bale? Besterik ez, mila esker, eta ez dukate zer gehiago esatekorik. Bai, Kepa? Anuska, gauza bat esan bihotzut. Ez dakizun gauza bat, ezetz esatia gezurra esatea da. Gezurra, entzun ondo. Gezurra esan duzu. Esan duzu, nik parte hartze prozesurik ez noela martxan abiatu. Eta gezurra da, ze nik neuk pertsonalki egin nituen hango egoilarrekin bilera danak. Nik neuk pertsonalki. Orduan, ez baldin badakizu, ez esan. Ze bestela gezurra esaten duzu. Ulertzen didazu? Ez naz konfrontatzera etorri behar, baina ezin dozuna esan da etzen dute egin eta nik ja nahikoa hitz egin dut. Ez, barkatu. Ez baldin badakizu, ez esan. Baina esan duzun hori gezurra da, nik pertsonalki egin dituen bilerak, bai egoilarrekin, bai tabernariekin eta bai dendariekin. Orduan, parteatze prozesu bat ofizialki ez aurkestea abonboi platillo zuek egiten duzuen moduan, ez dago esan nahi, ez tegula lanik egiten egoilarrekin eta ez tegula parte hartze prozesurik egiten. Ados, bukau da interbentzioa. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gara, Ana. Nik nahi ez dut entzuten. Ana, ez zaizu entzuten. Igual ikerrari zarabe jetxibiko da, ez? Zenik ezin dut esan bosketak, ez? Hoi entzuten da.
Ez dut entzuten, ez da inberkez ezer esan. Oin bai, Ana. Oin bai? Bai, Oin bai, bai. Bai. Entzuten duzu? Entzuten duzue? bai. Zergatik? Hemendik? Bai. Vale. Itxaro Artola? Aurka. Amaia Ceziaga? Gaizka Eraña? Aurka. Anuska? Alde, bai. Joseba Espeleta? Aurka. Victoriano? Ander Garay? Nerea Hernández? Ez. Juan Ramón Mendieta? Maider Morraz? Aurka. Maitane Muñoz? Bai. Aritz Murua? Fernando Okina? Aurka. Joana Sánchez? Edurne Unamuno? Eugenio Uribarren? Igor Urizar? Kontra. Mario Berretxena? Amabi Baiesko eta 8 ezesko. Ni faltanaz. Aurka. Ai, barkatu. Barkatu, 8 ezesko eta 12 Baiesko. Beraz, onartua gelditzen da. 5. puntuan, aparkaleku arautuagatiko TAO tasaren ordenantza fiskalaren aldaketa proposamena, aparkatzen mugatuko zerbitzua TAO arautzen duen ordenantza onartzeko proposamenaren ondorioz. Barne antolaketa batzordeak honako hau onartzea proposatzen du. Bat, behin-behineko onartzea aparkaleku arautiagatiko tasaren ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea. 2. Uztailaren 5-eko 11-89 foru arauko 16. artikuluan ezarritakoaren arabera, jendaurrean erakusten da ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea. Interesdunek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten, idazkaritzako bulegoan 30 egun balioeduneko epean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean, behin-behineko erabakiaren kontra eta uztailaren 5-eko 11-89 foru arauko 16.3 artikuluan ezarritakoaren arabera, erabaki hau hartuko da behin betiko onartutzat. Interbentzioak? Bai, kepa? 5. puntua ez tozu saltau, Ana? Barkatu, 4. egin dugu eta 5. saltau egin dozu. Tasena? Puntu horretan gaude, kepa. Ez? Barkatu, liau binaz, barkatu. Bai. Puntu horretan interbentzioak? Igor? Bai. Bueno, hemen nire taldean irizpidea beti izan da fiskalitate kontuan, bai beste materiatan, bai zerga eta bai tasen inguruan. Eta, bueno, funtsean gure ikuspuntua da, esatearren, klase soziala kontutan hartzen ez dauen fiskalitate bat, fiskalitate atzarakoi bat dala. Baliabide ekonomiko ezberdinak dituztenak berdin tratatzen dituen ereduak mesede egiten dio beti gehien duenari eta kalte gutxien duenari. Eta TAO tasaren eztabaidan ez da irizpide hau behin ere kontenplatu egin, eta guk aspaldi erarazi dugu bai ogasun batzordean beste tasa eta zerga kontutan
eta bai beste esparrutan ere, fiskalitateari begira ez ditugula defendatuko eredu atzerakoiak. Honen bestez, puntu honen aurka gaude. Bukatu dut. Beste interbentziorik, Maider? Bai, Igorrekin bat gatoz eta lehen esan dugunaren arira berdina. Orain datorren TAO sistema eta guk froga horretan inplantatutakoaren artean, tarifen eta tasen artean, izugarrizko ezberdintasuna da, naiz eta nuskak esan berdina dela. Ez da berdina izen inondik inora. Beste interbentziorik? Bosketara pasatuko gara. Ana, bosketara. Ibon Arrupe. Itxaro Artola. Aurka. Amaia Zeziaga. Gaizka Eraña. Aurka. Anuska Ezkurra. Bai, alde. Joseba Espeleta. Aurka. Victoriano Fuentes. Ander Garay. Nerea Hernández. Aurka. Juan Ramón Mendieta. Maider Morras. Aurka. Maitane Muñoz. Alde. Aritz Murua. Fernando Kina. Aurka ez. Joana Sánchez. Edurne Unamuno. Eugenio Uribarren. Igor Urizar. Aurka. Kepa Urteaga. Aurka. Maria. Amabi Baiesko, 8 esesko. Onartua gelditzen da. Gauzatxo bat, Bai. aktan jasotatu dauden osoko bilkuratik urten behar dago. Bale, eskerrik asko, Ibon. 6. puntuan, ekainaren 30ean eta irailaren 30ean 2020ko urteko aurrekontuaren egoeraren berri ematea, hor daukazue dokumentua. 7. puntuan, TGBak 2020ko 2. eta 3. 3 hilabeteetan onartutako kreditu aldaketen espedientei buruzko informazioa, hor daukazue kreditu buruzko aldaketei buruzko informazioa. 8. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea, hor daukazue berri ematearen zerrenda. 9. puntuan, azaroako 25, emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunaren inguruan, EH Bildu eta Elkarrekin Arrasate udal taldeek aurkeztutako mozioa. Gure gizartea astindu duen krisi bortitzak agirian utzi du bizikidetza sorgarria dela eta haren zaintza gure lehentasuna izan behar dela. Indarkeria matxista jasaten duten milaka emakumeek oso ondo dakite hori. Gure artean denbora gehiegi daraman pandemia bat jasaten. Indarkeria matxista egiturazko indarkeria mota bat da, esparru eta sektore guztietan agertzen dena, baita erakundeetan ere. Guztiz onartezina da eta gure herrian ez dugu ez bakerik, ez normalizaziorik izango, emakume izateagatik emakumeen aurka indarkeria erabiltzean eta erailtzen jarraitzen den bitartean. Gaur, erakunde publikoak garen aldetik konpromiso zehatzak hartu behar ditugu, eta arazo sozial eta kolektibo horri erabateko lehentasuna eman behar diogu, aitzakiarik gabe. Beraz, Arrasateko udalaren EH Bilduko eta Elkarrekin Arrasate Podemos Ezker Anitza IU taldeek, honako adierazpen instituzional hau aurkeztu nahi dute osoko bilkuran eztabaidatu eta ondoren onartzeko. Zioa. Azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta Arrasateko udal honek bere egiten du gure herria indarkeria matxistarik gabeko gune gisa eraikitzeko ardura.
eta lehentasunezko konpromiso politikoa berresten du indarkeria mota horren adierazpen guztien kontrako borrokan. Egiturazko jatorriaren eta betikotzen duen normalizazioan eraginez. Orden sozial patriarkala ezinbeste aldatzeko eta emakumeak libre biziko diren justizian eta berdintasunean oinarritutako elkarbizitza eta emakumeen eta gizonen arteko harreman ereduak errealitate bihurtzeko xedez. Aparteko une batean bizi gara, non osasun egoerak foko guztiak bereganatu dituen eta gure bizimoduan eragin handia izan duen. Egoera zaurgarrian dauden pertsonak bereziki kaltetuak izan dire. Horien artean, indarkeria matxistaren biktimak. Konfinamenduan, emakumeek eutsi duten egoera, modu bortitzagoan, azaleratuko da gero, zantzu guztien arabera. Alde batetik, zerbitzu askok funtzionamendua aldatu dute. Beste batzuk gelditu egin dira, eta beste batzuek baliabideak desbideratu dituzte, zuzenean edo zeharka. Bestetik eta aurreko krisietan gertatu den bezala, jendarte estres handiagoak eta jendarte gehiengoen bizitzaren prekaritate orokorrak erasotzaileen indarkeria areagotzea ekarriko du, eta emakumeek autonomia gutxiago izango dute erabakiak hartzeko. Konfinamenduak alde batetik, zerbitzuen prestazioan alterazio bat eragin du, eta bestetik ondorio psikologikoak eta bestelakoak eragin ditzake emakume eta aurrengan. Haien prozesuak eten egin baitira, eta aldi berean, etxean indarkeria mota eta adierazpen desberdinak jasan baitituzte. Orain, lehentasunezkoa da jakitea indarkeria matxistari dagokionez nola eragiten dien krisi honek emakumeei, haien seme-alabei eta sexu genero sistemaren aurreko disidentei. Zer modu berri sortu diren, zer eredu aldatu diren, zer adierazpen areagotu diren. Litekeena da, indarkeria matxistak beste bazterkeria edo indarkeria elementu batzuekin elkar eragiten duen kasu konplexuagoei erantzuteko beharra areagotzea. Izan ere, bikotekide horiek edo beste gizon batzuek emakumeengan zuzenean eragindako indarkeriaz gain, krisi honetan beste indarkeria mota batzuk areagutuko dira, hala nola ekonomikoa. Erakunde gisa, gure betebeharra da emakume eta seme-alaba guztiek beren egoerarako arreta egokiena jasotzen dutela bermatzea. Krisia ezin da aitzakia izan aurrekontuak izosteko edo murrizteko. Indarkeria matxistaren pandemiak lehentasuna izaten jarraitu behar du, eta beraz, prebentzioa lantzen jarraitzeko, arreta egungo egoerara egokitzeko eta erreparazioa alde batera ezusteko, beharrezkoak diran baliabide guztiak konprometitu behar ditugu. Arazoaren sustraian, eragina izango duten ekimen integralak abiaraziz, bakarrik lortu ahalko da arazoa desagerrarazten aurrera egitea. Eta beti bezala, mugimendu eta aditu feministen eskutik egin behar dugu. Krisiaren lehen unetik ahotsa altzatu duten horiek, konfinamenduan gatibu hartuta arrisku egoeran zeuden emakumei eta euren seme-alabei arreta emateko eskatu dute, eta behin deskonfinamendua iritsitakoan emakumeengan izan zituen ondorio bereziak begien bistatik ez galtzeko. Gogoan dugu halaber, aurten Euskal Herrian hil dituzten 4 emakumeak, denak konfinamenduaren hilabeteetan. Lanean jarraitu behar dugu, denok. Horrelakorik berriro gerta ez dadin. Errealitate sozial larria da, denoi interpelatzen gaituena, ezin dugu eta ez dugu beste alde batera begiratu behar. Erakundeok erantzunkizun berezia dugu horretan. Horregatik, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egun honetan, sendo adierazi nahi dugu Euskal Herria feminista justu eta ekitatezko baten aldeko aldarrikapena. Bide horren, eraikuntzan honako konpromiso hauek gura gain hartuz. Proposamena, 1. Arrasateko udalak bere egiten du indarkeria matxistari aurre egiteko emakumeen munduko martxaren erantzun protokoloa. 2. Arrasateko udalak kolektibo feminista eta emakume taldeekin elkarlanean azterlan bat egingo du COVID-19aren krisiak emakumeengan izan duen eraginari buruz eta indarkeria matxistak hartu ahal izan dituen forma berriei buruz prebentzio, arreta eta erreparazio ekintza egokiak diseinatzeko gomendioekin. 3. Arrasateko udalak egindako azterlan horretan oinarrituta, emakumeei eta haien seme-alabei arreta egokia emateko beharrezkoak diren neurriak, programak, zerbitzuak martxan jarriko edo indartuko ditu. 4. Arrasateko udalak ez du murrizketarik egindo 2021eko berdintasun aurrekontuetan.
eta aurreko puntuetan identifikatutako ekintzen gauzatzea, jarraipena eta ebaluazioa bermatzeko behar diren partida guztiak handituko ditu. Gainera, berdintasun unitateak egonkortzeko eta indartzeko konpromisoa hartzen du. 5. Arrasateko udalak zainduko du zerikusia duten zerbitzu guztiek, judizialak, sanitarioak, sozialak, polizialak eta bar, lehentasuna eman diezaiotela emakumeen eta haien seme-alaben aurkako indarkeriari, osasuna egoera edozein dela ere, eta erantzuna indarkeria horri egokitu diezaiotela. 6. Arrasateko udalak indarkeria matxistan zuzen aritzen diren sail eta profesionalen arteko elkarlanaz eta instituzioen arteko koordinazio egokiaren errefortzua sarduratuko da, beti ere sistematizazioa eta arreta ibilbidearen edapen egokienak bermatuz. 7. Arrasateko udalak larrialdietako alerta mekanismoak indartuko ditu, larrialdietan erantzuna bikoizteko eta bermatzeko. 8. Arrasateko udalak indarkeria matxistaren aurkako behatoki edo antzeko espazioa jarriko du martxan, funtzio hauekin. Eragiten duten eta jasaten duten pertsona eta eragile guztien indarkeria matxista adiera guztiak bizibilizatzea. Erregistro bateratu baten kasu guztiak jasotzea eta indarkeria matxista guztiak eta emakumeengan dituzten eragin guztiak analizatzea eta ikertzea. 9. Arrasateko udalak pandemiaren garaian sortu ziren toki zaintza sareak babestuko ditu, bai eta oro har, herri kolektiboen lana ere, indarkeria matxisten inguruko prebentzio eta sensibilizazioko ekintza komunitarioak indartzeko eta bultzatzeko egungo egoerara egokituta. 10. Arrasateko udalak foru aldundiari eta emakunderi eskatzen die emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko, berdintasun zuzendaritzak eta epaitegi espezializatuak modu iraunkorrean sendotzeko eta indarreko legedia berraztertzeko konpromisoa hartzeko. Nagusiki, COVID-19ko krisiak eragina berezia izan duten esparruetan. 11. Arrasateko udalak herritarrentzako eta bereziki emakumeentzako dauden baliabideen gaineko informazioa eskuratzeko bideak areagotuko ditu. 12. Arrasateko udalak indarkeria matxistarekin zerikusia duten baliabide, zerbitzu eta prozedura guztiak, administratiboak naiz judizialak, publikoak, doakoak eta ez diskriminatzaileak direla bermatuko du. 13. Arrasateko udalak neskei, gaztei eta emakume helduei zuzendutako jabekuntza jarduerak abian jartzeko asmoz osasun egoerari egokitutako prozesu iraunkorrak bermatuko ditu, hainbat gai jorratu ahal izateko, besteak beste, bikote harremanak eta harreman sexu-afektiboak, amodio romantikoak, sexualitate libreak eta abar. 10 urtetik gorako neskei eta nerebei zuzendutako defentsa feministako tailer iraunkorrak ere jasoz. 14. Arrasateko udalak herriko mutikoi eta gizonei zuzendutako lanketa berezituak abiatzeko konpromisoa hartzen du. Afektibitatea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak, rol sexistak gainditzeko estrategiak eta parekidetasuna lantzeko besteren artean. Eta horretarako programa zehatzak aktibatzeko konpromisoa ere hartzen du. 15. Arrasateko udalak indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazio eskubidearen alde guztiak, tartean egiaren edapena, kalte ordainketa, akonpainamendu soziala edo errepikatzeko bermea, lantzeko programa iraunkorrak eta osasun egoerari egokitutakoak martxan jarriko ditu. Besteren artean, arlo desberdinei zuzendutako protokoloak, memoria historikoa berreskuratzea, omenaldiak, jardunaldiak, tailerrak, ikerketak, zineforumak, bizibilizazio ekimenak, kaleen izenak, kasu, jasoz. 16. Arrasateko udalak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio elkarrizketa mahai bat sor dezatela hainbat eragile politiko, sindikal, sozial eta hezkuntzakoekin, indarkeria matxisten aurkako euskal itun sozial bat lortzeko. 17. Arrasateko udalak konpromisoa hartzen du aurrerantzean udal aurrekontuak genero ikuspegiz lantzeko. Lehen neurri gisa 2021ko aurrekontuan azterketa bat egiteko partida sortuz. Xede hori betetzeko zein egoeratan gauden eta zer neurri zehatz hartu beharko lituzkeen jakitzeko. 18. Arrasateko udalak konpromisoa hartzen du Arrasate hirigintza feminista batetik eraikitzeko. Lehen neurri gisa 2021ko aurrekontuan, horretarako plan integral bat egiteko partida sortuz. 19.
Arstek udalak konpromiso hartzen du arestian aipatutako neurri asko eta asko garatzeko espazio naturala eta egokiena den emakume txokoaren kokapenari konponbidea lehenbailen emateko. Zerbitzua lekuz aldatzeko dauden aukerak urtebeteko epean aztertuz eta balizko aldaketa hori eman artean zerbitzua gaur egun kokatuta dagoen puntu iluna desagertzeko egin beharreko lanak egiteko konpromisoa hartuz. Bertako erabiltzaile zein langileen segurtasunari lehentasun osoa emanez. 20. Erakunde honetatik, hau da, Arstek udaletik, borroka feministaren alde hartu dugun konpromisua berretsi nahi dugu. Indarkeriari gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. 21. Bat egiten dugu, mugimendu feministak azaroaren 25-erako deitutako mobilizazioekin, eta jendarte osoari ere dei egiten diogu, mobilizazio horretan parte har dezan. Interbentzioak, Igor? Bai, zuten jatando ez. Vale, bueno, EH Bildu eta Elkarrekin Arrasatek ezberdintasunak izan ditzakegun arren, hainbat arlotan bai elkarlan eta elkarbidean sinisten dugu. Eta batez ere, feminismoa bezalako gai garrantzitsuetan, uste dugu elkarlana eta elkarbideak bilatzea lehentasun bat izan bidala alderdi politikoen artean. Eta aldi berian argi esan behar gau, gure ustetan, oposiziotik daukogun feminismoarekiko ikuspegia, eta udal gobernuak daukana erakusten dauena baina eta berriz, kontrajarriak diela kasu ugaritan. Eta adibide batzuk jartziarren, ikus dezakegu 2021ko aurrekontuetan, berdintasun arloari iaz baino portzentai gutxiago bideratzea proposatu duela udal gobernuak. 2020kotik alderatuta, udal aurrekontuek €1.000.000 eurotako hazkundea izango duten arren, berdintasun arloari baliabide ekonomikoen banaketan murrizketa bat sartzea proposatu dute. Ze asmo zeukan udal gobernuak adierazpen instituzionala aurkeztu zigunean? Ze baliabiderekin bete behar zituen bere proposamenean zeuden puntuak? Akaso beste urte batez, behin eta berriz egin duten bezala, kontziente izan da beteko zituzten proposamenak ekarri zizkigun? Honek, guruzetan, izen bakarra dauka eta izen hori iruzurra egitea da. Eta ez iruzurra oposizioko alderdiei, Arrasateko hiritar eta batez ere Arrasateko emakumei. Gobernu honek ez du feminismoaren aldarritatik piperrik ere ulertu. Ez zaio feminismoa axola eta behin eta berriz islatu du egoera eta posizionamendu politiko hau. Feminismoa eta mugimendu feministaren borroka instrumentalizatzea izan da bere xedea. Kamiseta more bat jarriz bere politika patriarkalak zuritzeko. Eta honen azken adibide triste gisa, prentzan orain dela gutxi ateratako artikulu negargarri eta lotzagarri bat izan da. Non, feminismoa erabili nahian, politika antidemokratiko bat aurrera eramateko. Grupo San Juaneko bizilagunen borondetaren gainetik. Zorionez, herritarrek oraindik antolatzeko gai direla erakutsi digute eta gobernu taldearen astakeria hau alboratu dute betiko. Emakume txokoarekin bestalde egiten ari zaretenak ere ez dauka izenik. Zuen ardurapean dauden langileak eta erabiltzaileak egoera zaurgarri baten mantentzen ari zarete era kontziente baten. 5 urteren igaroan ahalmena izan duzue egoera honekin bukatzeko. Baina ez duzue nahi izan, eta hau argi gelditu behar da. Kapazitatea, ahalmena eta baliabideak izan duzue hau konpontzeko eta ez duzue egin nahi izan. Ondorioz, langile eta erabiltzaileak bizitzen ari diren arrisku egoeraren konplize eta erantzule zarete zuek. Biolentzia matxistaren erpinetako bat biolentzia instituzionala da. Eta biolentzia instituzional honen eragileak udal gobernu honetako zinegotziak zarete. Banan guztiok. Berdintasun arloari udal aurrekontu banaketan pisua murriztea. Feminismoa instrumentalizatzea zuen politika patriarkalak justifikatzeko. Biolentzia instituzional matxista udal langile eta erabiltzaileei eragitea. Zerrendak ez dauka barkamenik. Gogorarazi nahi dizuet, azaroak 25, emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela. Eta zuen kurrikuluma ikusita, uste dut arras garbi dagoela biolentzia horren
zein aldetan kokatzen zareten zuek. Mozio honek, Arrasate mailan eta baita orokorrean, berdintasun efektiboaren bidean pausuak emateko proposamen ugari mahai gainera ekartzen ditu. Batzuk aipatzearren, era motz batean. Udal aurrekontuak genero ikuspegiaz garatzea, herri mailan izan diren eraso matxisten aurrean hauen aurkako behatoki bat ezartzea, edo berdintasunaren arlorreko aurrekontu partida orokorrean igotzea. Ezin dugu ezta ere alde batera utzi pandemia honek berdintasun alorrean eragin duela, eta tamalez desberdintasun egoera hauek emakumeengan egoerak eta kalte handiegoak eragiten dituztela. Ondorioz, aurtengo azareak 25 bere biziko garrantzia dauka, eta Arrasateko udalari dagokio, bere eskumenen baitan, egoera honetan, era feminista trinko baten esku hartzea. Horrexegatik, ez dizuet soilik proposamen feminista hauen alde bozkatzeko eskatuko. Ezagutzen gara. Ja, 5 urte dira. Gobernu honekin jarruten dugula. Ez bakarrik alde bozkatu, baizik eta hitza betetzea eskatzen dizuet. Eta ez baduzue proposamen hauetan sinisten, esan ezazue garbi. Esan ezazue feministei eta Arrasateko emakumei guztiei era garbi batean. Esan ezazue ez zaudetela feminismoaren aldarri hauen alde. Ez mareatu, ez sartu tirabira burokratikoetan. Aukera eta baliabideak badaude. Berdintasun alorrean instituziotik bultzatzen jarraitzeko. Ez zaitezte oztopo izan, alde bozkatu eta alde bozkatzen baduzue betez behingoz zuen hitza. Bukatu dut. Maider? Bai, bueno, suposatzen dut aurka botako dozuela, ez da? Nola ez dugun jakin, ez duzue adierazi ezer, batzordetik edo zuen gobernutik esan zenuten, aztertuko zenutela gure mozioa, eta ez dugu jakin zer bozkatuko duzuen, suposatzen dut aurka botako dozuela. Baina aurka botatzen dozuenien gure mozioari guk ez dugu ikusten gure lana oztopatzen ari zaretela, edo krispazio baten, edo konfrontazio baten sartzen zariela. Ez dugu lan sentitzen. Sentitzen duguna da, guk feminismoa bizitzeko modua eta zuek politika feminista egitekoaren artean izugarrizko aldia dauela. Eta guztiz kontrakoa dela. Gauza askotan, igorrek esaten da denboruen, horregaitik ez gara ofendiruten. Osa, argi dauelako, gure burua feministatzak daukogunok, ez dugula ulertzen zelanen jo zuen, Arrasaten azkenen urtietan feminismoaren eta berdintasunaren inguruan egindan politika. Mingarrixa da, egin baten, eta sentsibilidadia ikutzen dau, ikustia zelako abandono egoeran eukido zuen sail hau. Eta oso penagarrixa izan da gauza bategatik. Inoiz egindan inbertziorik handiena, herri baten berdintasun sail bat aurrera ateratzeko hori izan da Arrasate. Osea, Arrasatera etorri da beste herrietako eta beste hirietako udal langileak eta pertsonak ikustera zelan egiten zan hemen feminismoaren eta berdintasunaren aurrian. Hori azkenengo urtietan bertan geratu da eta ahuldu da hainbeste, heldu dala momentua emakume txokoan eskatu da bitzela leku aldaketa bat, erasoak jaso izan dituztelako, ibili gara aktak begira eta 2017ko urtarrilaren 26tik darabiltzue bueltaka asunto honekin eta ez dozue konpondu ondio, eta beste egunean barne batzordean entzun behar izan gauen gainera EH Bilduren errua sala. Eta aktak begira, genekixen ezetz, baina aktak begira eta aztertuta, efektibamente, EH Bildu momentu baten esaten dau, planteatzen dan proiektuak ez dauela, inundik inora, betetzen beharrak. Baina eske langileriak berdina esaten dau, erabiltzaileak berdina esaten dute eta zuek hori onartu egiten duzue. Eta Anderrek esaten dau ilusioa galtzen dauela. Hori aktan dator. Ordutik, 2017tik gaur arte, oraindik bueltaka gabitz gai honekin, eta ez da konpondu. Igaz, aurrekontuan partida bat jarri zan 15.000-18.000 eurotakoa emakume txokoa lekuz aldatzeko proiektua egiteko. Ez dozu egin, ez zebez. Eta beste egunean entzun behar izan gauen, barne sailean, borondatia badauela. Borondatia, hortxe, borondatia, hori, abstraktua dan hitz hori dagoen dion bemai gainean. Da, benetan, lotzagarrixa. Eukitzia, emakume txokoa dauen lekuan,
daukon sarrerakin, osea, iluna, garbitzailea joan bida bere senarrarekin garbitzera, eta hu jakinen bidau herrixak, eta zuek emando zuen, irtenbide bakarra da esatia langilei etortzeko udaletxera lanera. Bize mitxartian. Hori da, benetan, onartezina. Ba, eske, zuen borondatea, eta zuen guri aurpegira barra itxeko grinia heltzen da puntu honetar arte. Osea, irigintzan sartu duzue partida bat, puntu ilunak aztertzeko. Badakizu esen bateko partidia jarri duzuen? 5.000 euro. 5.000 euro arrasateko punto ilunak ilunen inguruko azterketa bat egiteko. Badakitzu esen badiru jarri duzuen gabonetan, 20 egunetan argixak egoteko? 67.000 euro. 2 urtetan. Osea, 38.500 euro urtero gabonetako argixetarako. Eta arrasateko punto ilunak lantzeko eta konpontzeko 5.000 euro. Eta hor ikusten da borondatia. Hor ikusten da borondatia. Zergatik azkenengo 6 urtietan, ez dozuen ezebez berdintasunaren alde. Ezebez, txarrau, areagotu indozue ikusi dien larritasunak. Eta gero urtetzen zarie prentsara esaten, berdintasun sailak inoiz ez dauela euki olako aurrekontua. Ez da egia. Ez da egia. Zer txikitzen duzue, trampas al solitario, esaten dana. Osea, sartzen duzue pertsona bat lanera, 6 hilabetetan, sartzen duzue aurrekontu hori partidan, eta esaten duzue, inoiz eukidan inbertziorik handiena dala. Ez. Osea, herrixak jakin bidau, 5.000 euro bakarrik bideratu dozuela, zuek azkenengo hilabetietan hainbeste bonboen mundotza zuen puntu ilun horrei. Eta publikoki esan nahi dut, ni nere garaian hemen zinegotzi izan nintzenien, eta Maria san, etortzen zana EAJ-tik, azkenengo bileran esan hauela, mesedez, Bizkaia etorbidean dauen ascensoria konpontzeko, ze hori oso arriskutsua da ascensore hori. Pasau die, 6 urte, eta jarraitzen dau berdin, kaliak ilun, eta ascensoriak oso leku arriskutsuan, emakumientzako. Eta holan hainbat eta hainbat leku. Eta zuek, bakarrik esaten duzue, borondatia dauela. Borondatia. Eta ipini, osea, hori, esaten dut zuet, konparazioen, konparo gabonetako argixekin. Eta konparo gabonetako argi batzuk zerek karrileikien 20 egunetan, eta politika feminista benetako batek zerrek karrileiken herri honi. Eta bukatu dut interbentzioa. Joana? Bai, Yolanda, atzaldeon guztioi lehengo. Maider, lehengo zu, bale? Bueno, esatia, badakizu, ni Juan Sanurtean sartu nitzala, zinegotzi bezala, eta bueno, zinegotzi bezala eta berdintasun batzorde buru gisa, bale? Eta poliki hor gabitz, lokal desberdina begiratzen, eta bitxartian, horma bakendu da, jarri da portero automatikoa, kamarak, bueno, gauza be, india, eta bitxartian lokal desberdina be aztertzen ari gea. Uarkape, Monterron, Geltoki Zarra, Uarkapen azkenean zeuan lan bat inda, proiektu inda, eta zeuek esan zenuten proiektua gelditzeko, eta bale, gelditzu zan. Bai, Maider, bai. Gero, Monterron be irten zan, zehaitxek ez Monterron? Gu, udal gobernuak ez dago esan ezetz Monterronera. Hori be, hor dago, ideia hori be, hor dago. Geltoki Zarra, bueno, me bai, opzio bat da, ez, Geltoki Zarrera jutia. Eta, bueno, sobre todo esatia, ez, zergaitik ez dira gaionek batzordeetan lantzen. Azkenean, hor landu bidia gaionek. Vale, eta oin, Igor, Igor eta Maider be bai, Bildu eta Maider. Vale, urriaren 13an berdintasun batzordea izan genuen, eta ni batzorde buru gisa azaroaren 25erako adierazpen instituzionalerako proposamen bat jarri nizuen mahai gainean. Proposamen hori Eudelek egindakoa zan, eta gogoratu nahi dut Eudel alderdi politiko guztiok osatzen dugula, eta zuek oposizioko alderdiok ere bertan zaudetela. Proposamen horren baitan lanketa bat egiteko urriaren 22an berriro biltzeko geratu ginen. Baina bileraren bezperan lehenengo itxarok bilera bertan behera utzi zenuen
eta minutu batzuk geroago, 20 minutu geroago, kasualitatez, Igor bertan behera utzitzen nuen bebai bilera. Elkarrekin landu nahi genuen proposamena, eta zuek lanketari uko egin zenioten. Eta orain, osoko bilkurara ekartzen duzue proposamena, zergaitik ez zenuten proposamena urriaren 22ko bilerara, ekarri? Hauek ez dira moduak lanak egiteko, eta ez gara sartuko mozioa baloratzen ere ez. Gogorarazten dizuet, Eudel, gu guztio garela, eta zuek izan zaretela gaia elkarrekin lantzera etorri zaretenak. Beraz, udal gobernuaren izenean adierazten dizuet, zuen lan egiteko moduari eta ondorioz mozioari ezezkoa emango diogula. Dena den, azaroaren 25ean oraindik demora dugu gaia lantzeko. Eta gu, gobernu talde gisa, berriz ere eskua luzatzen dizuegu gaia elkarrekin landu dezagun. Bukatu dut. Anuska? Bai, bueno, Joanak aurreratu du, baina bai esan egin genuke, udal gobernuan bazkide dugun Alderdi Sozialistako berdintasunerako batzorde buruak emandako argudioak berretsiz, gure taldeak ezezkoa emango diola mozioari. Bale, hori da esan nahi dudan guztia, mila esker. Igor? Bai, lehenengo eta ben esatea lotzagarri iruditzen zait, Eudel erabiltzea zuen aurpegia zuritzeko, arrasaten eukidu zuen berdintasun batzorderako desidia, gogoratu nahi dut, martxotik ona izan dugun berdintasun batzordeak 2 edo 3 direla, beste batzordeak hainbat izan diren arren, eta garbi, eta kalkulatzen baditugu zenbat batzorde izan dugun arlo bakoitzean, argi eta garbi ikusiko dela, berdintasun sailari ematen diozioen pixua. Eta ez hori bakarrik, berriro esango dizuet, 2021ean, portzentai gutxiago bideratuko duzue, udalerri kontutan berdintasun sailera. Osea, ze aurpegirekin esan dizugu zuek guri, oztopatzen nahi garela, ero ez dugula lanketarik zuekin egin nahi. Osea, ez da lehen urtea, adostasun bat, edo proposamen batzukin, adostasun batera heltze saiatzen garela. Eta zer gertatu da? Proposamenak onartzen dituzuenean, edo horrelako adierazpen instituzionalak aurrera atratzen direnean, iruzur egiten diguzuela. Eta ez iruzur esan dut, ez guri bakarrik, baizik arrasateko emakumei eta arrasaren feminismoa lantzen duten guztioi. Eta ja, naskatuta gaude behin eta berriz horrelako adierazpenak hitzetan gelditzen, airean gelditzen, lanketak sakonean egiten, urtero zuen hitz hutsetan, hutsarekin aurkitzeko. Ez duzu baliabiderik jartzen, ez duzuen gogorik jartzen, ez duzue ilusiorik jartzen emakumeen txokoarekin gertatzen bezala. Osea, esan ditzakezue, nahi duzuen aitzakia guztiak, hemen daukazue mozio bat, hemen daukazue proposamenak mahai gainean, baina esan dizuet bai nire lehen interbentzioan, nik ez dut zuen botoa bakarrik nahi, zuen botoak nik jadanik ez zait ezetrako balio. Non daude emakumeen erretratuak udaletxean, non dago genero ikuspegia aurrekontuetan. Gogoratzen dizuet zuek hori onartu egin zenutela, plenon udal batzarnek onartu egin zuela aurreko legedian. Eta ez duzu ezer egin, nolan sinistu dezaket zuen hitza momentu honetan. Ez zait balio ez zuen botoak, ez da oposizioa ez duzuela errespetatzen, arrasateko udal batzarra ez duzu errespetatzen. Nahi duzuen egiten duzue. Eta boto horrekin nahi duzuen egiten duzue. Orduan, onartuko dira nik zuen hitza eta zuen borondatea ez sinistea. Momentu honetan jada ez dut horretan gehiegi sinisten. Hemen berriro esaten dizuet, hemen dako ze aukera bat, hemen dako ze proposamen nire ustez apropos batzuk berdintasun bideari ekiteko, eta mesedez ez sartu lan egiteko moduak, sartu politikoki proposamen hauek ze iruditzen zaizuen. Joan puntuz zergatik egiten duzuen puntu hauen kontra. Osea, azaldu. Ala bestera atzarete gai politikoki hauek atzera botatzeko, ezarete gai asumitzeko proposamen hauen arka zaudetela. Esan. Osea, zintzuak izan eta esan. Bestean, egon daitezke hemen orduak, eske hau koma hau ez duzu jarri, ero bestean esan segidazun ez da gizerrez, ez hemen dekotze proposamen batzuk, egin daitezke, baliabideak soberan daude, baina, klaro,
Aurrekontuak murrizten badituzue berdintasun horrean, zailagoa izango da. Baina nahi baduzue, badaude baliabideak udaletxean, badago pertsonala aurrera emateko. Esan benetan, eredu honen kontra zaudetela. Ez erabilia itzakierek, mesedez. Bukatu dut. Maider? Bai, bueno, Joana, berga, esan gauzak dien bezala. Esan gauzak ez dinenak egin. Begira, gu eskuzabalak izan gara azkenengo urtean. Zuekin batera, adierazpen instituzionalak gai honekin, igaz, adierazpen instituzionala onartu genuen eta adostu genuen, gogoratzen zaren bezala. Eta gu konfiantza izan dugu, azken urte eta erdi honetan, zure zailetik, hau da berdintasunean eta feminismoan, ideia horreitatik ekintzentara pasatuko zinetela. Baina hau ez da horrela izan. Orduan, eudelen adierazpena, arraste moduko herri baterako ez da nahikoa. Eta horregaitik, mozio hau aurkeztu dugu. Hogei proposamenekin. Hogei ekintzekin. Zu badakizu zer larria dan esan dozuna? Ez gara sartu ere egingo mozioa baloratzera? Ezke zuren erretratua da. Etxaktzuelako inportagai hau. Ze interes aukiko bazauien, sartuko zinalke lanketan. Baina ez daukotzuen ez interesik, begiratzen duzue beste aldera eta esaten duzue gure lan egiteko moduarekin bat etzatoziela. Bai, ibili gara aztertzen, ideiak dauzkagu, holan daroiak guzei urte. Ideietatik ekintzetara joaten zarienien, igual adostuko ditugu gauzak, baina Igorrek esaten dauen arira, hemen planteatu dien hogei proposamenetatik, etzarie kapazak bat behera bez adosteko. Ez tozuelako sinisten politika feminista baten. Listo, bukatu dut. Bai, Joana? A ber, txoin. Bai, gauza motza. Azaroan azaroa bost. Azaroaren 25 oraindik denbora dugu gaia lantzeko. Eta gu gobernu talde gisa berriz ere eskua luzatzen dizuegu gaia elkarrekin landu dezagun. Hori da. Bai, Igor? Bai, eskertzen dizkutu zure hitzak, baina nik momentu honetan jada ez ditu zure hitzak nahi, ekintzak behar ditut, aldatu aurrekontuetan, urrengo 2021 bateko aurrekontuetan partidak, eta utzi bueltak ematari, eta hemen, bueno, ez zen hau montatzeri, mesedez. Bukatu duzu, Igor? Vale. Bueno, beste interbentziorik? Bosketara pasatuko gara. Ana, boskatzera mesedez. Itxaro? Alde. Amaia Ceziaga? Gaizka Eraña? Alde. Anuska? Aurka, ez. Joseba Espeleta? Alde. Victoriano Fuentes? Ander Garay? Aurka, ez. Nerea Hernández? Alde. Juan Ramón Mendieta? Maider Morras? Alde, oso alde. Oso alde. Maitane Muñoz? Aurka, ez. Aritz Murua? Fernando Okina? Alde. Joana Sánchez? Edurne Unamuno? Eugenio Uribarren? Igor Urizar? Alde. Kepa Urteaga? Alde. Maria? Aurka. Hamaika ezesko eta 8 baiezko.
Ez da onartzen, 10. puntuan, galde erantzunak. Galde erantzunak daude, bai kepa? Bueno, berriro behatzaldeon. Nik galdera bate egin nahi dut eta nahi nuke erantzutea, batek. Pena da, nahi neban Ibonei luzatu eta galdein jau plenotik, baina bueno. Zuzenian esango dut. Jakin nahiko nuke nolako garrantzia ematen diozuen zuek hirigintzako aholku kontseiluari. Ze gaur zan, hirigintza aholku kontseilua, 40 pertsona daz bere denbora eta bere esfortzua ematen hor egoteko, eta zuen zinegotzi arduraduna ez da agertu. Bertan dau. Ez da joan. Bidali dozue, Vicente Etxebarria uste dagoela bizena, eta nik dakidala, udal honetan, Vicente Etxebarriak ez dauke kargurik. Zuek errespetu hori baldin badaukazue, hirigintza kontseilu horretara, ez dakizen badenbora daramana itxoitzen egin ahal izateko, nora llegau bargare? Hor dau zuen eta gure arteko desberdintasuna, Anuska. Gu, jakinda, zelako garrantzia dauken hirigintza aholku kontseilu hori, gure zinegotzi arduraduna Aitor Zubiaga ara bertaratu da. Han egon behartzen lako. Eta boska bat gora bera, etzi joalako inora. Eta zuen kasuan, igual. Hirigintza, aholkularitza, kontseilua, herritarrekin, 40 herritarrekin egin beharreko kontseilu bat, eta arduraduna ez da agertzen. Ez da joaten. Niretzako oso esanguratsua da. Gure zinegotzia herritarrekin dau, eta zuena hemen eserita agua zabaldu gabe, porque erantzun be, ez da erantzuten tokatzen saionian. Gu gidatutako prozesuetan, eta hau da gure desberdintasuna, gu gidatutako kontseiluetan eta gu gidatutako prozesuetan, Anuska, gu izaten gare gidariak, guk egiten dugu lanketa. Gu bertaratu itzen gare, bertaratu izan gare, hirigintzan, eta oin dela, 9 urte, 8 urte, ez naz akordatzen asko dire, ni bertaratu nintzen, eta kulturakoa inzanean, ni egon nintzen, eta beste batzuk egin zirenean gure zinegotziak egon zian. Eta zuenan, bidaltzen dozue, udaletxean kargurik ez daukon pertsona bat, edo bestela enpresa bat kontratatzen dozue, edo azkenean aurpegia ematea asko kostatzen zaizue, asko. Nik gogoratu nahi dizuet, zuek zaretela agintariak, eta zuek lanera etorri zeatela, zuek esaten duzu moduan, zuek esaten duzu, ez gu gana lanera etorri gare, lanera etorri zare, baina kontratatzera beste batzuk lana itxeko, edo bidaltzea beste batzuk lana itxeko. Ibon ez da egon hirigintzan, eta ni nahi neban Ibonei luzatu, Ibon ez da egon hirigintzan arduraduna izan da, eta feminismoaz berbetan hasi behar ginean momentuan, kasualidadia, aldein jau. Han tokatzen zitzaion ardura eukitzia, eta ez da gertu, eta hemen tokatzen zitzaion entzutea bere adierazpen publiko hori eta gero, hemen tokatzen zitzaion entzutea, batzar honetan, eta aurpegia ematera, esan zitun gauzak esan eta gero, eta alde egin dau berriro ere. Hor dau zuen eta gure arteko desberdintasuna. Guk asko berbain dezakegu, eta konfunditu geinke, behin baino gehiagotan esan dotzuten moduan, baina aurpegia ematen dugu. Naiz eta konfunditu. Zuen kasuan, sentitzen dut pilo bat, Anuska, baina Ibonek demostra egin dau, tokatzen den momentuan alde egiten dauela. Eta pilo bat sentitzen dut. Nik uste nun beste talante bat zen eukatela. Bukatu da nire interbentzioa. Anuska? Bai, Urteaga jauna, adieraztea, Ibon bilera horretan dago, zuk esaten duzun bilera horretan dago, utziazu bukatzen mesedez, bilera horretan dago. Ibon gaur hemen geratu da TAO sistemako ordenantza eta tarifan gaiak zaudelako bi gai garrantzitsu azkenengo urte osoan hirigintza batzordeak eraman duen gaia izan dalako, eta 2 puntu horietan hemen egonda, eta hoiek bukatu bezain pronto,
horrela bere ardura erakutsiz eta aurpegia emanez joan da kulturatera eta bertan dago. Orduan bai eskartuko notzun kepak ez dakit nondik atera dazun informazio hori, baina lehengo egonda hemen, osoko bilkuran egonda bi gai garrantzitsu zeukalako baita, bere batzordeko gaiak eta orain kulturatzen dago. Soilik hori, bai eskartuko notzun baita publikoki esan dezazun hori aurpegia ez duela emonetan ez dagoela, ze bai, handago. Eskartuko notzun, Anus eta mesedez Vicentena, hori zuzentzea, eskarrik asko. Eta Vicentena. Bai, Maidar? Bueno, nik ez dakidan zuen kudeak eta txarra, edo gezurrak esaten dozuela. Nik atzo Ander Garaie izan otzan barne batzordean, barne antolaketan, ia ber konturatu zineten irigintzako aholkularitza batzordea zeuela gaur, ordu berdinean. Eta esan zuzten, hor dau, esan dezala ezetz, Ibon Arrupek bertan bera utzi behar zuela. Nik esan nion hori gure zinegotziari. Hori lehengoko gauzia. Eta gaur gure zinegotziari esan zaio, Ibon Arrupe etzala joango. Joango zala Vicente Etxebarria, auzo alkate bezala. Orduan, ero tratatzen gaituzue tontuak izango bagina moruen, ero gezurrak esaten dozue, ero daukotzue kudeaketa bat ezin dala ja aguantau. Bukatu otintzer berzinua oraingoz. Igor? Nik puntu honen gainean jarraitu behar baduzue, nik hitza berandu hartukot. Kepa? Anuska, esan dutzutena, bilera, zan orduan, 6:04 gutxi. Ibon, zuk esaten duzu gelditu dala udalbatza honetan, bi gai oso garrantzitsu tratatzeko. Ez da hitzik hartu, zuk hartu duzu hitza. Eta ez da hitzik hartuko sekula, zuk hartzen duzulako beti hitza. Orduan, sobran zegoen hemen egotea, nahi dozun dana esan dezakezu. Eta nik ez dutzutan hartuko, eta zu parra ingo duzu etxeparrezka zabiltzan moduan, eta ez gara ados jarriko. Baina berriro be esaten dutzut, han egon behartzan, eta ez da egon, eta segurazki enterauko zan, han beste pertsonaren bat zauela. Adibidez gure zinegotzia. Eta bera, tokau zaionian edo ikusi dauenian momentu egokia aldein jau. Baina barkatu, han egon behartzan. Eta hori baino gehiago esango notzun, Maiderrek bota dauen alen. Bertan bera gelditu behar zan bilera, edo atzeratu zitekeen, edo aurreratu zitekeen, baina ez da interesatu. Beste pertsona bat bidali duzue. Eta gero, ikusi zaizue, erdera esaten da moduan, el plumero ikusi zaizue, egon behar dan lekuan ez dau. Gero alde itxen dau, eta justo egon behar zan momentuan aldein jau. Tokatzen zitzaionian aurpegia ematea hemen, bere adierazpenen gatio. Orduan, kasualidadia izango zan, baina ez da egon, ez han, ez hemen, tokatzen zitzaion momentuan. Sentitzen dut, baina ez dut nire hitza atzera bota behar. Igor? Bai, kontu honen gainean ez badau ezer gehiago. Ni, lehenengo tamen ikusen hasi nahi dut PNV eta PSOEren gaurkako kontrako bozka bakarra, mozio feminista baten aurka joan dela, esan guratxua iruditzen zaidala, eta arnegoa sortzen didala, gu zuek orain etxera joango gara, baina bihar, eta etzi ez, baina astelenean, emakumentxuko langileak eta erabiltzaileak akaso beldurrez bueltatu beharko direla eraiki horretara, beste kasu ugaritan gertatu zain bezala, ez. Gogorazi nahi dizuet bai, emakumentxokoan eraso eta mehatxuak jasan dituzten, mehatxu eta eraso matxistak jasan dituzten emakumeak hartatzen direla. Nire egoera hau enartezina iruditzen zait, 5 urte baino gehiagoz kontu honekin gabit, eta errapikatzen dut. Hau, violentzia instituzional matxista da. Eta oraingoz, zuek zarete udagorra erantzule. Baina, beste apunte bat banaukan, eta kreditu aldaketen inguruan, espedientearen inguruan, puntu honetan hitz hartzeko aukerarik ez dugu izaten, baina, gauza pare baten gainean herritarren aurreko irakurkera batek ustot merezi dauela itxiak. Adibidez, ikusten dute kreditu aldaketa hauetan, 2. eta 3. adibidez, aprendizeseko erekinaren gainean, apirilean 18.000,
maiatzean 4.000 eta uztailean 119.000 euro bideratzen diela. Guztira 200.000 euro baino gehiagoko zulo bat, aurreikusita zauen gastu bat, Aprendizes eraikinaren obraren kudeaketak, zuen kudeaketa ederrak ekarri dizkigun zuloa. Eta guzti hori oraingoz. Ze proiektu berri bat idatzi beharko da, obrak berregin egin beharko dira, eta herritar guztioi eragingo dizkigun gainkostuak oraindik ezin ditugu ezagutu. Gure ustez, hau da zuen politika eredua. Etengabeko adreilua, eraikuntzak enpresen poltsikoak diruz blai, askotan EAJaren lagun kutxunak diren enpresariak horiek, eta herritarren diruaz negozio biribila egitea. Kudeak eta ustela, non gainera, erantzuleak, zulo hauen erantzuleak diren enpresak, poltsikoak beterik, erantzukizunik inori eman gabe, ihes egiten dutelarik. Eta ezin ahaztu dugu, obra honen kontrola zuen enpresa kutxunak, LKS egin zuela. Eta etengabeko, hasi da diru jari hori, baina etengabeko diru jari horren erantzuletako bat izan arren, goitik bera zuritu duzue zuek, eta eguna joan, eguna etorri, kontratu berriak ematen jarretzen duzue. Lotxa izpirik izan gabe. Baina hori gutxi balitz, eta Maiderrek lehen pizkat atera dauen enean, maiatzean, bizi izan dugun lehen konfinamenduaren atarian, Gabonetako argitarako 9.000 euro gehiago bideratzea erabaki zenuten. 30.000 euro gutxi izango balitz, 9.000 euro gehiago gastu superfluo horretara bideratzea erabaki duzue. Bezez, ze zentzu aurkitzen da momentu honetan horrelako gastu bat handitzea. Zer zentzu dauka. Eta mesede eskatzen dizuet, rektifikatzeko, eta 9.000 euro ez ditu gauza asko konponduko, izango dugu aurrekontuen eztabaida, baina bentsa simbolikoki rektifikatzeko eskatzen dizuet eta erabaki hau atzera bota, eta diru hori herritarren benetako beharretara bideratzeko eskatzen diotu da gobernuari. Bukatu dut. Maider? Ez dakit Anuskak nahi dauen erantzun esandakoari, orduen zuri pasoko tutizaz, nik gai ez aldatu bihot. Venga, Anuska. Bale, eskerrik asko Maider. Urizar jauna, bai erantzun nahi dizut. Zeren eta egia da ekarri dezula orain galderrugetara kreditu aldaketan gaia, eta egia da, jameren inguruan bai bigarren hiruhilebetekoan eta hirugarren hiruhilekoan bi partida ezberdin daudela, bai zuzenketa txiki bat egin nahi duzuke. 169.000 euro horiek dira abalaren kontura partida handitzea. Hau da, udaletxeak abala jaso duela eta orduan partida handitu egin da. Ez da kostu bat jamaren inguruan guztiz kontrakoa. Da partida handitu egin dela. Diru hori dagoela udaletxean. Zuzenketa gisa. Eta gero, betik esaten duzu, udal gobernu honek egiten dula eraikuntza, ladrilua, eraikuntza ladrilua da jame egitea, eraikuntza ladrilua da kulturola egitea, eraikuntza da betik esaten duguna, kultureragileentzako eraikin garrantzitsuak egotea, eraikuntza da, ladrilua da, Santa Teresako erguineko igogailua jartzea, horretara joaten dira inbertsioak eta erigintzako proiektuak. Bai, hori izaten bada zuretako eraikuntza eta ladrilua guretako da herritarrei eta herri honek behar dituen interesei erantzun bat ematea. Besterik ez, mila esker. Maider? Bai, hortik esan dozun azkenengotik ateratzea perrentzan esaten kulturan oinarritutako aurrekontu batzuk diela injosuenien oso kuriosua da, ze kulturan oinarritutako aurrekontu horrek hirigintza sailean dauz. Ez dauz kulturan, dauz hirigintzan. Edozein eraikin inzeike, baina espaldin badozu kultura zuzenean laguntzen, espadozu inbertitzen zuzenean kulturan, ez dut uste gaitxasuna dauenik esateko prentzan kultura zabitziela lehenesten aurrekontuetan. Guk holan ez dugu pentsetan, itxoin, niri toketa jatu haintxe. Holan ez dugu pentsetan, hori ez da, desde luego gure filosofia eta gauzak saltzeko modua hori ez da. Hor dau beste ezberdintasunak, kepa, egiteko moduetan, eta pentsatzeko moduetan. Hori esan da, gure nauen bi gauza esatia. Bat teknikoa, eta beste bat gure nauen zapatuko
gertakarixen inguruan EH Bilduren hausnarketa adieraztia. Orduen, lehena teknikoa dana da beste egunean gertatu sanaren inguruan, asteartean, gure nauen gure ikuspuntu teknikoa botatzia, bai? Ze anarekin hitz egin ondoren, gauzak hain berriak dienez, eta pleno telematikoak hain berriak dan sistema hau, ondion ez dauku jurisprudentziarik eta ez die batzi ondion gauzak. Baina, gure ikuspuntua urrengoa da. Guk uste dugu plenoa eratu zala. Eta uste dugu plenua eratu zala hainbat arrazoigatik. Bat, idazkariak baimena eman ziolako alkateari plenoa hasteko. Bi, alkateak plenoa hasi zuelako, nik geldiarazi nion ja aktaren puntua irakurtzen ari zanean, eta 3 quorum nahikoa zagoelako. Eta zergaitik zauen quorumna? Ze gure 46.2c artikuluak administrazio orokorreko legekuak, oinarrizko legean, oso argi jartzen dau 48 ordu berandu hau egin behar dela plenua, betibe quorona egon baldin bada, lelenian. Orduan, quorona egon da. Orduan, teknikoki, gure ustez, plenua eratu zan. Eta behin berbetan hasi ginenean, bakoitzak bere iritziak eman ostian, bertan bera gelditu zan. Orduan, gure ustez, plenoan hitz egindakoa akta baten jaso behar da. Albada literalki beti egiten gauen bezala. Bestalde, kontsideratzen baldin badau idazkariak ez dala eratu plenua, gure taldearen ikuspuntutik oso beharrezkoa da adieraztia zer gertatu zan, zergaitik bertan bera gelditu zan, eta zein izan zan alderdi bakoitzaren adierazpena alde batera edo bestera botatzeko. Uste dugu garrantzitsua dela. Ikusiko gau gero zela ebazten dan asuntua, ez da erreza interpretazioa, eta ez da erreza ez daulako jurisprudentziarik batipat, ez? Hori alde batetik. Eta gero bestetik gure nauke irakurri gure hausnarketa zapatuan gertatu zien egitateen inguruan. Ez dakit baten batez zer esan gure hauen lehen hau edo pasauko garen puntu horretara, ez dakit, Maria, zelan ikustu duzun? Norbaitek gehiago hitza hartu nahi du, bez interbentziorik, orduan maide jarraitu. Bueno, gestot irakurtzen, baina nola hau gure danon arteko testu bat dan, irakurrin biot. Zapatu gauean gertaera larriak bizi izan genituen gure herriko kaleetan. Izua, arriskua eta kalte material publiko zein pribatuak eragin zituzten suteak, ekintza horiekin zerikusirik ez zuten atxiloketak, erantzun polizial oldarkorra eta abar. Eta hori guztia gure eskubideen eta askatasunaren aldi mobilizatzera deitzen zuen deialdi anonimo batek auspotuta. Ukaezina da, bizi dugun testuinguru nahasi eta ziurgabe honetan, soberan ditugula haserrerako eta protestarako arrazoiak. Maila pertsonalean, COVID-19ak eragindako krisiak hankasgora jarri du gure bizimodua. Mugitzeko askatasuna mugatua ikusten dugu. Gure harreman sozialak baldintzatuta daude. Gure bizi baldintzak eta etorkizuna era prekarioan bihurtzen ari dira. Gainera, bien bitartean, krisi sanitario, ekonomiko eta sozial horren guztiaren kudeaketaz arduratu behar diren agintari politikoen erantzuna negargarria ari da izaten hasieratik. Osasun adituen aholkuei muzin egin diete pandemiaren garapenari aurre egiteko neurriak berandu hartuz. Herritarrak egoeraren larritasunaz kontzientziatu ordez, informazio eta gardentasun falta nagusitu dira. Pandemiak bereziki kaltetutako sektoreei, hezkuntza, osasuna, ostalaritza, komertzio txikia, kultura, berandu eta eskatz erantzun zaie. Erdigunean komunitatea jarri beharrean, sistema kapitalistaren exigentzien mesedetan burua makurtuz eta inbertsio publikoak azpiegitura erraldoietara desbideratuz. Horren froga, Eusko Jaurlaritzak, pandemiak gure gizartean bete-betean zeharkatu duen 2020 honetan, 152 milioi euro gutxiago
gastatu izana ogasunean. Oso bestelako promensak egin arren, hezkuntzara bideratutako aurrekontua apenas hasi izana edota Europatik jasoko dituen diru laguntzak pandemiari aurre egiteko xedea ez duten inbertzioetara, hau da HTera, eta enpresa pribatuen eskuetara, hau da Iberdrola eta Petronorrera, bideratzeko asmoa lotxagabe adierazi izana. Haserre egoteko arrazoiak soberan ditugu bai. Hala ere, ezin dugu ahaztu COVID-19 iritsi aurretik ere, aurpegi anitzeko krisi batean murgilduta bizi ginela. Neoliberalismo basatiak ziurgabe, zaugarri eta injustu bilakatutako gizarte sistema batean. Krisiaren sortzaile baino COVID-19 edatu, areagotu eta askartu egin du krisia. Azkenengo egunotan, Arrasaten edota Euskal Herriko zein mundu mailako toki askotan izendiren istiluak ere testu inguru horretan kokatu behar ditugu. Muinean dagoen gizarteko sektore zabalentzat eta batipat gazteentzat, etorkizunik eskaintzen ez duen sistema da. Non COVID-19 pizgarria baino ez den. Gizartea desegonkortu eta bere interesen baitan manipulatu gura duten botere ekonomiko eta politikoei, neoliberalismoari zein ultraeskuinari neurrira etortzen zaie pandemia. Eta ondo hori dira baliatzen. Azkenaldiko istiluak bezalako mobilizazioen bitartez, agenda erreakzionario bat ezartzeko. Mezu estetika eta jokamalde antisistemez mozorrotuta, gure gizartearen eta bereziki gazteen arreta oinarrizko arazotik desbideratuz, euren interes partikularren alde egiten jarraitzeko. Tentuz eta zur ibili gaitezen. Libertad aldarrikatzen duten horiek ez dute gure askatasunaren alde egiten. Eta Euskal Herriaren burujabetzan sinesten dugun eskertiarroi, gure ezinegona eta frustrazioa konponbideak topatzera bideratzera dagokigu. Jarrera eta ekimen eraikitzaileak plazaratuz sakoneko eraldaketa sozial eta ekonomiko baten alde borrokatzea. Bestalde, gustauko jaten, mesedez zuen artien ez zitxia berbait irakurtzen ari gane bitzartien. Behintzet errespeto bat, beste egunin esan gauen agotzen ramele batzordean, Maria. Bestalde, bigarren konfinamenduaren atarian egon gaitezkeen honetan, dei berezia egin nahi diegu administrazioko arduradun politikoei. Arrasateko udal gobernua barne, egoera larri honetara, iritsi izanaren arrazoi nagusietako bat, orain arte erakutsi duten erantzunkizun falta delako. Adituek, udazkenarekin pandemia berrindartuko zela iragarri zuten, eta agintariei zegokien udako hilabeteak baliatzea horri aurre egiteko bitartekoak martxan jartzeko. Ahatik, inakzioa erabatekoa izan da, eta ondorioz, bigarren olatuak lehenak harrapatu gintuen bezala harrapatu gaitzu. Bukatzeko, inbertsio publikoak areagotzea da pandemiaren ondorio anitztei erantzuteko bidea, eta horrek izan behar du gure aldarrikapen funtsa eta jomuga ere. Bidera dezagun horretara gure energia, interes eskutuen mesedetan diharduten deialdien aurrean komunitatearen ongizatea defendatzera. Hartara, dei egiten diegu Arrasatei heltzi, azaroak 7, Arrasateko 7etan eta herriko plaza nagusian, inbertsio publikoen alde eta faxismoari bizkarra emateko egingo den elkarreratzera hurbildu daitezen. Arrasateko EH Bildu. Anuska? Bai, bueno, Maiderrek atara dauenez larun bat gaueko ekintzak edo istiluak, bueno, guk udal gobernu bezala igandean guardian bertan atara genuen ohar bat, eta berriz ere ohar hoietako hitzak berretsiz, udal gobernutik saiestu eta salatu larun bat gaueko ekintzak. Besterik ez, mila esker. Beste interbentziorik, Maider? Hala ere, bebai, zuek atara zenuten oharrean, atxilotuak egon zirela esaten dozuenian, ematen dau atxilotuak zerikusi zuzena izan zutela egintzekin. Eta hori horrela esan izan. Eta nahaztu zan gauza pilo bat, istripuak zirela, atxiloketak zirela, eta erasoak izan zirela. Eta atxilotuak ez ziren izan, istiluekin zerikusia zuten pertsonak. Eta hori zuen gure udaltzain buruak uste dut jakingo zuela. Maider, udal gobernuaren izenean adierazi genituen
Udal gobernuak adieraz egin dituen adierazpenako horretan daude oinarrituta dauzkagun informazioan. Eta zuk iritzi bat eman dezu, baina nik esan dezazuket udal gobernuak atara genitun hitz guztiak danak daudela ondo aztertuta eta horrela zala horregatik atara genuela. Besterik ez. Bai, Maider? Ez dala eritzi bat. Hiru atxilotuetatik batek ere ez zuen zerikusia istilu horrekin. Ez da eritzi bat, da egitate bat. Galdetu bestela, zergaitik izan ziren atxilotuak. Gure informazioan arabera, bai, erantzun, Bai. Maider, berriz diot, gure informazioan arabera, bai, besterik ez. Beste interbentziorik? Bai, Kepa? Bai, ni aurreko gaiari heldu nahi notzan, pentsatzen ibili naz eta ez nauen nahi beste interbentziorik saiestu. Kulturari buruz berbain dauen Igor, nik uste dut kulturarako azpiegiturak garrantzitsua diala. Ze azkenian leku desberdinetan beren egunerokotasuna aurrera eraman izatea oso garrantzitsua dute bai eragileak eta bai musika eskolak eta hori. Baina Igorrekin bat nator eta hau argi utzi nahi dut EH Bildutik ez gazela kontra ez Juanito Arzamendi eskola eta ez kulturolaren kontra. Ez gaz kontra. Baina momentu honetan kulturan erdigunean jarri bar ditugunak dira kulturgileak. Kulturaz bizi diran langileak. Gaur egun, euren lana egiteko eskubidea ukatuta izan duten kultur langile horiek danak. Gero, agoa zabaltzen jaku, esanez, amen egin diegula kristona azpiegitura, amen egin diegula, jarri diegula euren esku, ikastiko dutela. Gaur egun, daude langile pilo bat eta arrasaten bertan dozenaka, orain dela 7 hilabete ez dutela sentimorik ere sartu euren etxien. Eta ahaztu egiten gare hoietaz. Ahaztu egiten gare. Mesedez, berbaitzen dugunean kultura goraipatzen gabiltzanean eta kulturara diru pilo bat bideratu inbar dugunean kontutan eukizazue, kulturarako eraikin hoietan sartzen dozuela dirua. Ez kultura egiten duten hoietan. Eta kulturgilerik gabe, edifizio guzti horiek utzik egongo ziran. Nik zorionez kulturgilea naiz, baina beste ogibide bat daukat. Ze zoritxarrez, kulturgintzan gabiltzanok, miseriako soldatengatik ezin gara bizi. Zoritxarrez. Eta zorionez, bigarren lan bat dauket. Baina arrasaten bertan, daude langile asko, artista asko, musikari asko, teknikari asko, orain dela hilabete pilo bat ez dutela sentimorik sartu euren etxien. Eta mesedez eskatzen dutzuet, hoiek jartzeko erdigunean. Hoiek jarri behar dira erdigunean. Besteik ez. Bai, Anuska? Bai, bat ditzen dute hitbatzukin zurekin, Kepa, nizu bezala baita kulturgilea naiz eta beste ogibide badaukadan baita, zu moduan, eta egia da kulturan lan egituten duten pertsona asko hilabete luze hauetan egoera txarrak pairatzen ari direla. Eta baita ere beste gremio batzuetan, ostalaritzan, komertziotan, eta orduan gure babes guztia langile guztiei, kulturakoei bai, eta beste guztiei baita ere. Eta horretarako daude beste politika batzuk. Eta kulturataz hitz egiten ari garenean zuazaren bezala esanez, guk bai uste dugu, eraikuntza duin batzuk izatea 10 urte ostean, bai egiten diola on kulturari eta kulturgileei eta arrasateri. Besterik ez, mila esker. Bai, Kepa? Bai, Anuska, baina zuen aurreko asteko aurrekontueri buruzko interbentzioan, agerraldian,
kultura goraipatzen zenuten, ez beste langileak, kultura. Zuen inbertsioa kulturara doiala. Eta kultura gora eta kultura bera, baina hemen horretaz bizidan jendia oso txarto pasatzen ari da. Oso txarto. Eta nik ere berriro esaten dizut, nire interbentzioaren hasieran esan dudan moduan, ez gaudela kultura aurrera eramateko eraikinen aurka. Berriro esate dizut, hemen lehenengoak kulturala moduan orain ezagutzen da, bere garaian erlojoaren eraikin moduan ezagutzen zen. Lehenengo inbertsio potentia gukin ginun, ni zinegotzi nintzala, eta Juan Ramon zinegotzi zalan erekin. Bestela berak esango dizu eta berak gogoraziko dizu. Zen olako inbertsioa egin zen, egia da, hobetu egin behar dela hori eta posten nazpilo bat. Ze eragileak merezi dute arrasaten leku bat eukitzea. Horregatik esate dizut, zuk beti goraipatzen horren alde gaude, gure bai, gu nahi dugu leku duin bat eukitzea, bai batzuk, bai besteak, bai danak, baita nahi dugu leku duin bat eukitzea emakumeen txokokoak. Zuek sentitzen du, baina usteot ainargi ez daukezuela. Baina kulturara berriro bueltatuz, beti botatzen duzu koletilla hori eta ematen dau gu horren kontra gaudela, ez. Nahi dudana esan, eta berriro esaten dizuet, nahi dugula mesedez kontutan hartzeko gaur egun pairatzen ari garen egoera honetan, erdigunea ez dala eraikina, erdigunea pertsonak dirala. Eta erdigune horretan, kulturan lana egiten duten horretan, zuek hainbeste inbertsio anuntziatu egiten duzuen horretan, pertsonak ahaztu egin dituzuela. Ahaztu egin dituzue. Soilik hori, jazta. Bai, Anuska. Bueno, soilik esan postenei, zuek ere kulturola eta jameren proiektuekin bat egiten dezutela. Espero dut aurrengoko urtetan edo aurrengoko urtean prozesua martxan jarraitzen dauen inean, eta hori badakizute izan dela udal gobernu honen apostua, eta espero dugu proiektu horrek argia ikusi dezala, eta ziur dago kulturgileak, kulturak eta pertsonak orduan erdigunean esango direla, eta guretzako baita erdigunean gaude. Eta aurrekontu eta zabeste hitz egiten ari zaretena segia da, aurreko astean, egin genula aurrekontu proposamenen inguruko prentsaurreko bat, gardentasunez horrek aurkeztu ziren, eta izango dugu, hilabete luze honetan, denbora horren inguruan hitz egiteko, eta datorren hilabetean etortzen direnean, sartuko gara aurrekontuen gaietan. Orain uste dut gaur ez dala eguna aurrekontuetako partidetaz hitz egiteko, oraindik lanketa bat uste tokatzen zaigula, tokatzen zaizuela, zuei ere, zuen proposamenak eta egiteko, eta ikusiko dugu, zer nolako proposamenak aurkezteko aukera ditugun, datorren abenduan. Beraz, posten gara eta eskua luzatzen dizuegu, aurrekontu horiek zuen ekarpenak egiteko, eta elkar hitz egingo dugu. Mila esker. Kepa. Anuska, berriro ere, eske aldatu iten duzu, eta erder esaten da, llevas el asco a tu sardina. Eske ez da hola, nik ez dut esan, eta eske posten gare horrekin ados egotea eta bat egitea, ez gu gaude ados leku duin bat eukitzeaz. Gero, proiektua nola garatzen dan, eta zer nolako moduak dituzuen, beste ikuspuntu oso desberdin badauko guregan, zuk oin isladatu nahi dozunaren kontraesanian. Gu nahi dugu leku duin batetan egotia, bai batzuk eta bai bestiak. Horrek ez dago esan nahi, zuen kudeak eta jamen gure gustokoa danik. A ber, ez eman buelta tortillari eta zure aldera beti jarri. Hemen gauzak bakoitza berlekuan jarri bar dira. Eta esan dut zutena da, nik ez dut partidetaz berbain. Nik esan dut, zuek publikoki abonboi platillo anuntziau zenutela, kulturan inbertitu egingo zenutela, eta hori nahi nukela idisladatzia pertsonen gan. Ez eraikinen gan, nik partidataz ez dut berbain. Hoxe. Beste interbentziorik? Ez? Bueno, gaurko osoko bilkurari amaiera emango diogu. Eskerrik asko denei, eta nire partez eskerrak bereziki udaletxeko informatikaria hau posible egiteagatik. Eskerrik asko eta horrengora arte. Agur.
Es que esa... Goiena, me has escrito. Buscar, y ahí está subiendo, en su nicho esa resuelvo, como que no se entiende nada. En su nicho está subiendo, porque siempre que para que acabar, joder, o sea que... Pues muy bien. A ver, soñé, kendu inbiotela,